Eusko folklore urtekariaren sorrera kokatzeko, pixka bat denporan atzera egin behar dugu. Horre, 19. mendearen azken aldian, eta 20. hasieran, eman zen Euskal Pizkundea deitzen dana, ez? Eta, testuinguru horretan, hasi ziren sortzen hainbat erakunde, oraindik gaur egun ere gure gizarte eta kulturaren zutabe direnak, ez? Euskaltzaindia bera, Eusko Ikaskuntza eta bar. Eta baita, hainbat euskarazko aldizkari argitaratzen, Euskalduna, Eguna, eta bar. Eta baita, euskal kultura, literaturak eta bertsolaritza berak ere ezagutu zuen, garai horrek bere momenturik gorena ezagutu zuen 20. mendearen hasieran, eta hor kokatu behar dugu eusko folkloreren urtekariaren hasiera bera ere. Baina badago hor gertaera bat oso esanguratsua dana. 1918an eman zen Eusko Ikaskuntzen lehen kongresua Oñatin. Eta hori garrantzizkoa izan zen, hortik abiatzen da Eusko Ikaskuntzaren ibilbidea baita, eta testuinguru horretan sortzen du Jose Miguel Barandiaranek Gasteizko seminarioan laborategia, enologiako laborategi bat eta elkarte bat, Eusko Folklore elkartea. Eta, hortik abiatzen da, eta hori da abiapuntua, gero Eusko Folklore urtekariaren ibilbidearen hasierarako. Eusko Folklore urtekariaren ibilbidean etapa desberdinak bereiztu daitezke, eta lehenengoa izango litzateke sorrera beretik Espainiako Gerra Zibilira arte. Hor atea ziren lehenengo 14 aleak, eta baita aldi berean ateatzen ziren hileroko argitalpenape bai, eta horrekin osatzen zen gero urteroko urtekaria. Argitalpen hauek dira, lehen esan dudan Eusko Folklore elkartearen argitalpen bezala. Eta sortu berria zen Eusko Ikaskuntzaren babespean egiten da lehenengo etapa hori. Gero, erbesteratua izan zen Jose Miguel, eta itzultzen danean 1954an berriro ekiten dio lanari. Bai, azterketa ikerketa arkeologikoak eta baita etnografia lanak ere. Eta baita urtekariaren argitalpenari ere. 1955an argitaratzen daia 15. alea, eta horrela jarraitzen du Arantzadi zientzia elkartearen babespean jarraitzen du 78 arte. Hortarte horretan badaude bi gertaera funtseskoak edo igarriak izan direna urtekariaren ibilbidean. Alde batetik 1973an Nafarroako Unibertsitatean Eusko Etnologia Katedra sortzen da, eta Jose Miguel bera izango da horren titularra, 75etik 77 bitartean, eta aldi berean katedra horren osagarri bezala martxan ipintzen du Enniker plana. Enniker plana, bilketa etnografikorako plan sistematiko bat, gerora begira Baskoniako atlas etnografikoa osatzeko helburuarekin. Eta horren markatuko du urtekariaren ibilbidea hortik aurrera ere. Hori izan zen, Barandiaranek berak ere horrela adierazten du, urtekariaren bitartez argitaratzen joango dira egindako ikerketa horiek, eta gero bilduko dira atlas etnografikoaren korpusa osatzeko. Eta horren markatu du urte askotan urtekariaren izaera bera ere. Eta gero beste etapa izango litzateke 79tik 88ra. Berriro ere Eusko Ikaskuntzaren babespean edo adostuta Arantzadi zientzia elkartearekin, baina eta hor jarraitzen du ariketa fundazioa sortu arte. Jose Miguel Barandiaran fundazioa sortuko da 89an, eta hortik aurrera fundazioaren bere helburuarekin bat datorrenez, fundazioa bera arduratuko da urtekariaren argitalpenarekin ere, gaur egunera arte.